Zemauz, gerturatu, Ze, informatikari guztiak zeate lotxatiak, ala. Torri. Bueno, kaixo, ni mirari naiz. Apa, zemauz. Eskerrik asko. Bueno, nik ere ez dakit oso ondo zer egiten dudan hemen, zuen guztien aurrean. Baina, bueno, suposatzen dut dela Instagramen atsegin dut zure argazkiari ematea bezala, ez dago ondo ikusia. Eta ez dago ondo ikusia norberak bere burua hitz egitea. Eta horretarako beste pertsona bat kontratatu behar duzu. Alegia, ni. Eta, bueno, ni pobrea naiz, baina haizu diru pixka bat. Ondo datorkit egia esan. Gainera, nire izebak orain dela astebete bere kotxea eskaini zidan, eta nik baietz esan nion. Eskerrik asko, izeba. Ez da etorri. Hori, egia esan, egin didaten oparirik maltzurrena izan da. Dena da dirua. Gurpilak, gasolina, ITV-a pasatu, Donostina aparkatu, eta esan zidatenean hau egin behar nuela, eta baietz esan nionean lanari, pentsatu nuen, joder, ez da inzaia izan behar, 200 informatikariren aurrean hitz egitea, ez? Total denak egongo dira hor tuiteatzen, edo ordenagailuarekin, ez dakit, zuek egiten dituzen gauzak egiten, troianoak akatu, edo buskaminas, eta gauzaiek. Bueno, hori. Por cierto, zuetako norbaitek baldaki nola konpontzen den kotxeko irratia? Ez, kableak eta... Oraindik ez gara hasi, hau extraofiziala da, norbaitek daki konpontzen kotxeko irratia, norbaitek? Bai? Ez? Jo, eski. Ez dakit nun egin hori merke. Bueno, orduan hasiko gara, puntu eusekoei buruz hizketan. Puntu euseko jendea, jende oso jatorra da. Benetan, maliziarik gabeko jendea, bai. Baietz, Josu. Bueno. Bukatzen joango naiz, orain uste dut Josu igoko dela ona, azaltzera pixka bat euskararen egoera interneten, edo horrelako zerbait. Beraz, txalo bero bat, Josu Galinoretzat. Segi. Bueno, pagatu beharko diogu ala ere, baina, hobeto jarraitzen dugu. Bueno, arratsaldeon guztioi, eskerrik asko aurten ere gurekin etortzeagatikan, internet egunean. Badakizue aurten jardunaldia gaina UEurekin batera antolatu dugu. Eta oso testuinguru berezian, burujabetza digitalaren testuinguruan. Egun guztia burujabetza digitala hitz egiten jardun dugu hemen. Eta horretarako, hizkuntzak ere badu zerikusia, ezta? Salvadorrek esate zuen, gorputza da herria, hizkuntza da bihotza. Eta ez dut uste Salvadorrek ere ingurune digitalaz asko zekinikan. Seguru naho etzeola oso jarrita gaian, baina seguru ados egon gozela esaten badegu burujabetza digitalik ez daukagula hizkuntzarikan gabe. Eta zentzu horretan, .eus domeinoaren funtzioa, gure ametsa, eta gure lana horra bideratuta daukagu, ezta? .eus fundazioen ametsa hori baita azkenean, euskara lehen mailako hizkuntza bilakatzea ingurune digital guztian. Eta horretara begira egiten dugu lana, bai .eus domeinoarekin, eta bai abian jartzen ditugun beste proiektu askorekin, ezagutzen dituzue gehienak. Gaur, gainera, mundu guztian, nazioarteko internet eguna ospatzen dute, maiatzak 17, guk urtero, beste buelta bat ematen diogu. Guretzat gaur internet eguna izateaz gain, ospatu nahi duguna da Euskara interneten presente dagoela, indartsu dagoela, eta hori aldarrikatzera doaz. Eta hori aldarrikatuko dugu, pare bat nobedade aurkeztuz, eta beti bezala bi datu emateko aprobetxatuko dut. Barkatuko didazue, datu hauekin aspertzen dut jendea, badakit, grafika gustatzen zaizkit, baina Euskarazko internet eguna den momentutikan, Euskarari buruz hitz egin behar dugu.
Zenbaki txarra ez dala esaten dugu beti. 26.000 webgune baino gehiago daude interneten euskara dutenak. Eta ni ziur nago gehiago direla. Gure crawlerrak 26.000 harrapatzen ditu, baina seguru bidean batzuk usten ditula. Beraz, 26.000 webgune baino gehiago ditugu euskaraz. Albiste ona. Albistearen kontrapartida badago, eta urdinez agertzen zaigu. Hau da, Euskal Herriko internet guztitikan urdinez agertzen den zatitxo hori dela euskarazko edukia duena. Hori da aldatu nahi deguna, eta horregatik ospatzen dugu euskarazko internet eguna, eta horretarako dago baita ere .eus domeinua. Azkenean, .eus domeinuak interneten euskaren presentzia sustatu nahi duelako, eta euskaren ingurune edo arnazgune digitala izan nahi du. Grafika honekin ikusten da, .eus domeinu diren webgunen 180%ak euskarazko edukia dauka. Proportzionalki gainontzeko guztiekin kolorerik ez. Hau da, askoz.com gehiago daude, baina euskara gurean dago. Lortu nahi deguna da, .com horiek .eusera etortzea, euskara gehiago egoteko, eta .eus gehiago egoteko, dudarik gabe. Horretara begira egiten dugu lana. Bueno, mapa politat, bale? Hau da, aurten orkestu dugun beste proiektu bat, ikusiko zenuten .eus mapa, eta honekin zer erakutsi nahi dugu. Salvadorren hitzetara etorrita berriz ere herria, ezta? Hau da, .eusen gorputza. .eus Silicon Valleyin hasi eta Txinan amaitzen da. .eus ez da bakarrikan Euskal Herria, baina Euskal Herrian dakagu bihotza. Hementxe, polit-polita. Jarri dugu, gorri-gorri, gure bero mapan. Eta gaina bero mapa hau, zoom egiten badegu bihotz horretan, asko gustatzen zaigu ikustea .eusen ibilbide guztia. 2014an jaio ginenetikan nola jundan gabonetako zuhaitz bat bezala. Txak, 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 kolorez pizten, ez da? Euskal Herriko bero mapa osoa. 4 urte egitera guaz, eta 4 urte hauetan ikusten dezue. Lortu deguna da .eus domeinuak sortzen joan diren heinean, Euskal Herriko mapa osoa irudikatzea. Puntu batzutan beroago, beste batzutan epelago, baina datozen 4 urtetan mapa hau zehazten jungo gea, hobeto definitzen. Mundua azkain, hemen definizio maila handitu nahi dugu. Hau interneten dakazue, ikusi badezue, gure webgunean dago maparen atala. Hala ere, beste kontuan izan beharreko beste proiektu bat. Duela urte bete, gogoratuko zeate, Euskarazko internet egunean, Kodesintas, ikastolen elkartea eta kontseiluarekin elkarlanean Lehenitza proiektu aurkeztu genizuen. Lehenitza proiektuaren helburua oso sinplea zen. Erabiltzaileok euskaraz nabigatzea, bai mugikorretikan eta bai nabigatzailetikan. Eta horretarako, Lehenitza.eus webgunean hainbat tresna argitaratu genituen. Asko erabili direna gainea, batetikan webguneak ez barkatu nabigatzaileak euskaraz konfiguratzeko plugin batzuk, bai Chrome eta Firefoxerako, eta bestetikan hau, Lehenitza aplikazioa, Manesek gure informatikariak garatu zuena. Lehenitza aplikazioak egiten duen oso sinplea da, mugikorra euskaratu. Gure mugikorra euskaraz nabigatu dezan, Android hori euskaraz jartzeko aukera ematen digu. Horri buruz, horrei esker jakin izan deguna hauxe da. Euskaraz jarri daitezken mugikorrak Androiden barruan Lehenitza erabiltzen dutenen 174 direla. Hau da, Android merkatu horretan duen mugikor gehienak euskaraz jarri daitezke. Albiste ona. Albiste txarra. Erabiltzaile gehienek ez dute egiten. Naiz eta aplikazio instalatu, oraindik ere ez dute saltoa ematen. Beldurtu egiten dira. Hori aldatu beharra daukagu. Eta hori aldatzeko, horten Kodesintasekin elkarlanean, Lehenitzari pausotxo bat gehiago eman diogu. Lehenitza aplikazioa aldaketatxo bat egin diogu, batetik informazio jasotzeko, baina bestetik informazio horrekin zerbitzari bidez eguneratuz webgune bat osatu dugu. Eta webgune honetan ematen dugun informazioa oso sinplea da. Mugikor bat erosi behar dezue, zuentzat, semearentzat, norbaitentzat, hemen begiratu dezakezue, mugikor modelo zehatz hori euskaraz badagoen ala ez. Hau da, mugikor bat erosi aurretikan, hemen konsultatzeko aukera ematen dugu. Lehenitza aplikazioak, honezkeo aztertu ditu 2005 mugikor baino gehiago, okerrez banago 800 modelo inguru, hainbat marka, eta hoien guztien informazioa hemen argitaratzen da. Nahikoa da gero, marka aukeratzea, modelo aukeratzea,
eta webgune honetan ikusi dezakezue mugikor hori euskaraz jarri daitekeen ala ez. Garrantzitsua, jarri, euskaraz jarri, eta erabili. Horixe da gaur aurkeztu nahi egin zuena. Lehen hitzak mugikorrak euskaratzeko aukera berri hau. Nik horreaino, badakizue, guretzat gaur ospakizun eguna da, aldarrikapen eguna da, saiatzen geha txapa handia esartzen, laburra izaten, baino gaur eurekin batea elkarlanean egiten degunez, Iñaki Alegrieri emango diot hitza, eta berak aurkeztuko dizue beste proiektu bat. Eskerrik asko. Bueno, bani lerna bedean, lehen hitza euskeraz, ekarni dugu sade sozial batera eta ingudu zientifiko-tekniko da. Odun, artizama sade sozial aurkeztera noa modu grafikoan, esan behar da, aurreko bi proiektutatik dator proiektu hau, inguma.eus, ezagutuko duzue batzuk, eta ikergazte topaketatik. Eta, bueno, lehen hitza zer da, LinkedIn ezagutzen duzue, beste batzuk unibertsitate mundukoak Google Scholar eta antzekoak, orduan, mundu da joan baino lehen saiatu euskeraz inguduan bilatzen adituak eztabaidatzeko kideak eta hori da proiektuaren helburua. Ez da beste sare sozialak ordezkatzea, baizik eta osatzea eta lehenengo hitza euskeraz eskaintzea eta eskatzea. Eta, bueno, izena eman gabe hainbat funtzio egin daitezke, informazioa bilatu, kontatzen digu pizkat proiektuaz eta zer dan, hainbat informazio daukazue hor, ikusten da pizkat ingudune profesional zientifiko-teknikoa dela, aditua bilatu daitezke, taldeak ere bilatu daitezke, baina eskatzen duguna da izena ematea, komunitatean partaide izan alizateko, gu ere besten informazioa iturri izatea, eta lagunak eta taldeak egin ahal izatea. Orduan, bueno, menua nahiko zabala da, baina, bueno, LinkedIn ez dugu ezer asmatu ere, orduan, software librearekin eginda dago, sare sozialetako ohiko funtzioak dauzka, adibidez, adituak bilatzea, lagunak bilatzea, orduan, Maialen alta eskatuzun, adituak bilatzen ditu, eta, bueno, momentuz, oiaia 500 persona eskatu dute alta eta adidida tartean, eta gude asmoa da, urtea bukatu baino lehen, UEuko bazkide kopurua gainditzea. UEu 1.200 bazkide egea, eta gude helburua da, aurten gutxienez masa kritikoa lortu, eta nolabait UEu-den eta komunitate zientifikoaren harreman sozialak edo adinak deitzen diren horiek, sare sozialetan kudeatzen direnak. Lagunekin eta adituekin harremana, bai posta elektronikoak eta bai eztabaidak edo galdera erantzun sistema bat dago tartean. Eta, adibidez, idoiari, gude humodean aditua dan idoiari, mezu bat bidaltzeko aukera ikusi dugu. Taldeak sortu dira, lehenengo urpatza izan da, UEu-den sailen araberako taldeak sortu ditugu, baina etorkizunean badakigu, jakintzarloen artean, ere taldea sortu beharko direla, eta informatika taldean, egon geha, beta tester moduan, eta, IEB prestatzen, hainbat galdera erantzun egon dira, eta izan da gude tresna, niretzako bintzat, hitzaldia prestatzeko. Eta uste dut, hemen bukatzen dela, hoxe. Orduan animatu, izena eman eta lana eman, edo da galdetu, edo lagunaekin kontaktatu, eta mila esker.
Ze apasionantea, Bueno, lehen da bizi, barkamena eskatu nahi dizuet, lagun batekin etorri naiz, eta esan dit aurkezpena, ez aidala bat ere profesionala geratu. Beraz, barkatu. Eta, behitu, egia esango dizuet. Puntu eusekoa eskaini zidatenean, pentsatu gabe baietz esan nuen, uste nuelako bertsolarien movida bat izango zela, eta zuei ere gertatu zaizue? Eske hitz jokoa da, logikoa da. Gauza da txiste pilo bat neuskala prestatuta eta zaizkidala balio. Baina, ez da zer gertatzen, orain sari banaketa bat dagoelako. Bai, puntu eusen sari banaketa. Niri sari banaketak, gustatzen zaizkit pilo bat, denetan hartzen dut parte, loterian bakarrik ez, ze hori da zaiena. Parte hartzen dut gaztea maketa lehiaketan. Eta batez ere gazta lehiaketetan, bakizue horretan, bai? Eta por cierto, nola geratu da giroa gaur? Bakigu? Giroa, ez. Eske tropelan nire fatal noa. Gauza da, ez dudala saririk irabazten 9 urte nituenetik. Eta irabazi nuen, nire herriko xake txapelketa. Irabazi podium egin nuen, 3. geratu nintzen, eta egia da 4 ginela jolasten, baina eta egia da 4. uste zuela partxiz lehiaketa zela, baina ez gaude horretaz hitz egiten, gauza da, sari banaketa bat dagoela orain, eta munduan sari gehiago behar direla. Eta nik daukat proposamen bat dela, sari gehien banatzen dituzten pertsonei saria ematea. Hau da, munduan sari gehiago egoteko. Eta nun baitetik hasi behar garen ez, etorri da dira Lore Arakistain, gure 2 sariak banatzera. Txalo bero bat! Mirari sariak, ez da? Sarietan zerbait espero dau jendeak, txeke bat, Kanarietara bidai bat, eta nik ez daukat ezer, hasi que zelako marroia orain. Sariak ez, pentsatzen dut igual errekonozimendua banatzea, hori diplomatxo batzu banatzen dozuz, pomposo geratzen da, eta listo, errez da. Así que errekonozimendua banatuko ditugu, errekonozimenduak jendeari. Ingurune digitala euskaldun egiten duen jende horri. Eta hain zuzen ere, 2 herri aitortu nahi ditugu gaur, saritu, errekonozitu, deitu nahi duzuen moduan, baina 2 herri ekarri nahi ditugu gaur gurera, interneten ere helenitza euskaraz egiten dutelako. Arnasgune digitalak direlako, .eus domeinua bada arnasgune digital bat, baina 2 herri hauek ere badira. Hasteko webuneko euskara gehien duen herria errekonozitu nahi dugu, ona ekarri nahi dugu, zer esan nahi du webuneko euskara gehien duen herria. Hau da, neurtu dugu Euskal Herrian dauden webune kopuru guzti hori, neurtu ditugu webune guztiak, eta ikusi dugu webune horietan euskararik baden ala ez. Eta, honako herri hauen ranking egin ostean ikusi dugu webuneko euskara ratio handiena duen herria dela Munitibar. Arkaituko etxea Munitibarko alkate jauna etorri mesedez. Zorionak, Arkait. Eta herri osoari. Eskerrik asko. Esan agian ez dirala udalaren webuneak, hemen neurtzen duguna da herrian dauden webune guztiak, udalarenak, herritarrenak, eta, Munitibarren datua esango dugu, 100% euskaraz. Hau da, Munitibarren erregistratuta dauden webune guztiak euskaraz daude. Bai, holantzi da. Milaka! Eskerrik asko, errekonozimentu haitik, batez be, ni neutzako bintzet, ore hondize dalako, sari hau hartzi zeuen eskutatik, eta bebai asko posten hauelako, Munitibartarrek interneten erabiltzeko lehenengo autu ebintzet euskeri dalako. Eskerrik asko. Zorionak zuri eta herritarrei ere bai. Horrez gain neurtu dugu, herri bakoitzean zenbat domeinu dagoen registratuta eta domeinu horien artean zenbat diren .eus. Eta domeinuko .eus domeinu gehien dituen herria oso gertu aurkitu dugu. Hau da, Munitibarretik 5 kilometro eskasetara, Aulesti, Mikel Anzotegi, Aulestiko alkate jauna.
Bueno, sorionak zeuri bai. Eskerrik asko, benetan. Bueno, Puntueusen enbaixadore izendatuko zaitugu zu, herri alkate guztia bisitatzen, ea Puntueus gehiago sortzen diren. Ez da arazorik ekarri listau eta bizar bertan hasiko na. Kotxe hartu. Makarra gainera, exigitzen. Bueno, Puntueus Fundazioaren izenean, Munitibar, Aulesti, udalei eta herritarrei zorionak eta eskerrik asko benetan eta segi horrela. Eskerrik asko zeuri benetan. Aupa, berriro, kaixo, zemuz, ondo, bueno. Zorionak, Aulesti eta Munitibar, lehenbizikoz, bikain, Bai, bueno, ere saiatu ginen gure herrian sari bat irabazten, saiatu ginen munduko patata tortillarik handiena egiten, Guinnessetarako, eta zegoen jendea tipularen alde eta tipularen aurkakoak, eta azkenean erreferendum bat egin genuen, 2 tortilla egin genituen, eta ez genuen ezer irabazi. Baina honek ez du ezertarako balio. Bueno, beste gauza bat aitortu behar dizuet, ni hemen banago, eta aurkezpen hau onartu behar dut, nire amarengatik izan da. Bueno, eta diruarengatik, baina nire amarengatik batez ere. Gauza da, nire ama dela pertsona xelebrea, esan dezakegu, ez duela gehiegi asmatu, bere bizitzan, A edo B hautatu behar zuenean, beti hautatzen zuen txarra. Eta biak onak baziren, 3. txarrago bat hautatzen zuen. Eta beti egoten da, hor, bazkarietan eta familiarekin, momentu historiko hau galdu duela, edo beste aukera hau galdu duela, ez dela ezerren parte, kejatzen, txapa, eta hori, eta, pertsona xelebrea da, gero ezagutuko duzue, nire ama, bai. Eta, egia esan, gehien sufritzen dugunok etxekoa gara, hau arazoa da, ezakit medikuek hori kontemplatzen duten, baina guk etxekok asko sufritzen dugu horrekin, zergatik. Zerbait hautatu behar duen bakoitzean, aurkako eta aldeko zerrendak egiten dituelako lehenengo. Gero, amia edo DAFO analizia egiten dugu afaldu bitartean denok batera. Eta bukatzeko ezagutzen duen jende guztiari galdatzen dio bere iritzia. Eta bada ez bada, egunkari guztietako horoskopoak begiratzen ditu. Eta hor egoten da, ez dakielako erabaki onak hartzen. Eta orain galdetuko duzue, ze zer ikusi dauka honek guztiak Puntueusekin? Badauka. Zergatik, nire ama Josuren lehengusina delako. Bueno, lehengusu bigarrenak ere lehengusua dira nire herrian, nahizu. Eta, kontua da Josuk ere pila bat alditan entzun duela, historio berdina, ez dela ezerren parte, galdu duela aukera, bestea, momentu historikoa gora bera, eta movida horiek guztiak. Eta alako batean, Josuk esan zion nire amari. Aizu, Ainoa da nire ama. Behingoan, erabaki on bat hartu nahi baduzu, eta zerbaiten parte izan nahi baduzu, proposamen badaukat. Eta hori bilizian, patxaren eta patxaren artean, haizu, Josuk azaldu zion, Puntueusen, 10.000 domeinutara iristeko zorian zeudela, eta bla, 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 eta hori guztia. Eta, horrela gertatu zen, ez? Hori. Eta orduan, nire amak zerrenda egin gabe eta baietz esan zion, Josuk azpimarratu ziolako, aukera bakarrik ez, baizik eta ez dakit horrelako responsabilidade bat zeukala, beste jendearekiko, bera bezalako jende pilo bat egongo zela munduan, eta zeukala responsabilidade bat jende hori ohartarazi, eta damutik salbatzeko. Eta hurrengokoa proposatu zion bere historioa kontatzea. Nik pentsatzen nuen domeinu bat saldu behar ziola, baina bideo bat egiteko eskatu zion, eta nire amak baietz esan zion. Eta nik uste dut errazena dela bideoa jartzea, eta hemen bideoa. Ondo begiratu pareko honi. Horri ez, honi, Ainoa oker bide da. Ertzainaken fan amorratua.
1983ko urtarrilaren 24an Jakako etxera gonbidatu zuen lege batek. Eta eskiatzen jakin gabere joatea erabaki zuen. Zer diren gauzak. Ainhoa lur artean itzulipurdik zebilen bitartean, lagunak 200 kilometrora zeuden. Ertzainaken azken kontzertua izango zen belodromoko gau mitiko hartan. 2 astera, legeak betirako abandonatu zuen. Baina egin ditu handiagoak okerbide. 2001ko udan Luzardi denen zen, lagunekin. Kapritxoa sortu zitzaion, asongo zora joan aizuela. Bizitzan behin ikusi beharra dago tigre bat, esaten zien lagunei. Alferrik saiatu ziren ura konbentzitzen. Tigrea ikustera joan zen Ainhoa, eta ara, galdu zuen Roberto Laisekaren garaipen historikoa. Baina gehiago da, une egokian, auto egokia egitea doain handia da. Askok ez zuten uste posible izango zenik, baina bai, .eus domeinua lortu genuen, eta gero eta gehiago gara. 10.000 domeinura goaz orain. Bazatoz? Bueno, txalo bat, ez? Momentua, saririk merezi ez dugun ontzat. Aizu, jun aurretik galdera bat egin behar dizut Manes, behitu. Ez dizut kotxeko musika aparato konponduka. Ez, hombre, zela hori. Bueno, bale, hori zen, baina beste galdera garrantzitsu bat egin behar dizut. A ber, azaldu idazu hau. Zergatik, informatikari bat, izorratuta dagoen ordenagailu batera gerturatzen denean, ordenagailua derrepente ondo azten da funtzionatzen. A ber. Bueno, ez izan konspiranoikoa, azkenean zerbait apurtzen denean lehena saiatu behar zara zu konpontzen. Eta proba batzuk egin, non izan daiteken arazoa. Bale, bueno, gainera. Izan behar zara burujabea teknologian ere bai. Bale, gure sokeriaz, gainera. Zuek gustatzen daizue gure tonto aurpegiak ikustea. A ber, azaldu, zer ikasten duzuen, ze magia diaboliko ikasten duzuen fakultatean, eta zer gordetzen duzuen, da, zerbitzari geletan gordetzen duzuen gailu invisible bat edo zerbait, ez? Ez dauka horrekin zer ikusirik. Nola ez, eta orduan zergaitik ezin gara mortal zikinok sartu zerbitzari geletan, zer daukazu hor gordeta, ber? Bueno, lasai, gero bukatzean nahi duzu joan gara kotxera, eta ber bion artean lortzen dugun aparatuaren hori konpontzea. Vale, venga, Manes, eske tipo gonazea, Bueno. Jatorra. Bueno, venga, egin zozketa orain, venga. Bueno, orain guztiok espero ez denuen momentua, zozketa, eta, bueno, noraite pentsatzen bazuen ere, ez da domeinu bat, osea, lasai egon. Bueno, hemen daukat ruletat giratzen, eta ruleta honetan ikusiko gu zenbaki bat. Norbait despistatu bada edo, ekitaldira sartu zaretenean, goizez edo arratsaldez, banatu zaizue boltsa bat, .euseko boltsa bat, eta bertan domina bat daukazue. Domina horretan zenbaki bat agertzen da. Orduan, nik nire laguntzaileari esaten didanean, zenbaki bat hartuko hemen. Zuen dominan zenbaki hori agertzen bada, zorionak. Eraman duzue .eus produktuz osatutako .eus poltsa bat. Orduan, bueno, esango diot nire laguntzaileari. Eta 31 zenbakia. Neri ez didate banatu, ez dominarik, orduan ni ez naiz, orduan neri ez du egiratu. Orduan, mesez, batemati, tokatu zaio 31 zenbakia, a ber, automola bat bestela da, 31, bai? Lehenengoan? Bigarrenan, ez? Ez? Beste. A ber, 104. 104? Ez? Bai? Konprobatu behar dugu, Hau... A ber, bingo, korrekto. Horrelakoak nola izaten diren, Bai. Ez da, eta argazkilari dagoen, ez pare posatuko. Zorionak. Eta, bueno, pentsatzen dut norbait enbidia pixkatukiko gela, nik behintzat baukat. Eta, bueno, bulegoan ikusitut horrelako boltsa gehiago. Ordan, Lorea, ez dakit hau sekretua den, kontatu daiteke...
Hau da, nire zerbitzari gela. Hau da, nik daukat nire gauza, bai bulegoan, ez? Eta tartan daukat pasta mordoa, txokolate pila, garagardoak, elkardendetako txartelak, eta hau da, 10.000 goaz horretarako, bultzadatxo bat, ez? Gu ez gara Ainhoa Okerbide, guk badakigu une egokian autu egoki egiten, eta horregatik batu ginen puntu duzera unea izan zenean, seguro badituzula lagunak, elkarteak, enpresak, pausu eman ez dutenak. Hau da, autua egiteko unea iritsi ez zaienak edo ez direnak damia egiten ariko dira, ez da, Mirarien amarekin egune egokia da, ez den aldaketa, emigrazioa, berbideraketak, txarteleko rotula, bai, eta ez bada, animatzeko eskaintza jarri dugu martxan, hau da, zuen lagun hori esan, erregistratzen dire lehenengo 100 domeinuek saskia jasoko dutela opari. Eta saskia horretan, puntu duz poltsa eta puntu duz produktua daude. Ze produktu? Elkardendetan erabiltzeko 10 euroko txartel bat, zituen pasta artisau eta ekologikoa, boga garagardoa eta Rafa Gorrotxategi teiak. Nik uste dut badela motiboa, ez da, norbait dudatan bazegoen domeinu erregistratzeko, aitzakia polita bada, ez da, etxean hau jasotzea. Eta hori, ingurukoei animatu, zabaldu mezua, 10.000 goaz, zuek basaudete, baina animatu laguna gurekin etortzera. Eta honekin eta hor prestatu dugu mokadutxoarekin, gure aldetik besterik ez, ondo pasa eta eskerrik asko etortzearen.